Bideo honetan, hiri morfologiaren oinarrizko kontzeptu batzuk aztertuko ditugu. Hiri morfologia da hiriak duen kanpo itxura, bere forma, eta hainbat faktorek eragiten diote hiri morfologiari. Kokapena, posizioa, planoa, eraikuntza motak eta lurzoruaren erabilerak. Kokalekua, hiria jartzen den espazio fisiko edo topografiko zehatza da. Kokalekua hautatzeko hiriaren hasierako funtzioen arabera izaten da. Normalena da ibaien ondoan kokatzea. Edateko ura beharrezkoa delako edo merkataritzarako. Muino baten gainean batzutan, bebai, defentsa militarrarako edo uholdeak ekiditzeko. Beste batzuetan, baliabidetatik hurbil, baliabideak izan daitezke edo nekazaritzakoak edo merkataritzakoak, edota merkataritzako gune aproposetan, portuak sortzeko kostaldean adibidez. Egoera edo posizioa. Egoera izango da ingurune geografiko zabal batekiko duen kokapen erlatiboa. Eta hiriak ingurunearekiko duen funtzioarekin dago lotuta. Normalean, hiriak kokatzeko egoera proposenak hauek dira edo komunikabide nagusien alboetan, edo lehorreko edo ibaietako bide gurutzetan, edo kokagune estrategikoetan, ekonomiarako, bi eremuen arteko bide gurutze batean. Planoa beste elementu importantea da. Hirian dauden eraikitako eta eraikigabeko azalerek osatutako multzoa da. Horretan, eraikinak, kaleak, plazak eta parkeak adierazten dira. Hainbat plano mota daude. Plano ortogonalak, lauki sarekoak edo dama jokoko taulen itxurakoak ere esaten zaie hauei. Angelu zuzenak osatuz ebakitzen dute elkar kaleek, hemen argazkian oso erraz ikusten dugu. Erromatar jatorrizkoak izaten dira askotan. Plano erradiozentrikoak. Erdigune batetik ateratzen dira kale erradialak eta azken horiek erdigunearen inguruan eraztunak osatzen dituzten beste batzuek ebakitzen dituzte. Hemengo plano honetan, Gasteizkoa da, oso erraz ikusten dugu hemen eraztunak, nola dauden eratuta kale eraztunak. Hauetariko asko, Erdi Aroan sortu ziren, beste batzuk Errenazimenduan, adibidez Palmanobakoa. Normalean, gune nagusi baten inguruan sortuak dira edo gaztelu baten inguruan, edo eliza baten inguruan. Plano lineala. Plano mota hau duten hiriek komunikabide baten ondoan sortutakoak dira. Errepide bat edo trenbidea edo ibai baten ondoan sortzen dira. Batzutan kostaldean ere sortu dira. Ikusten duzuenez, plano honen itxura oso luzea da. Eta Done Jakue bidean, Erdi Aroan hainbat hiri sortu ziren forma honekin, Santo Domingo de la Calzada eta Lizarra. Adibidez, hemen Eibarko kasua izaten dugu. Kale nagusi baten inguruan garatzen dira normalean. Plano irregularra. Kaleak aurrek antolakuntzari gabe sortu eta hasi dira. Oso estuak eta bihurriak izaten dira. Hau, argi ikusten da bat hiritako gune historikoetan. Oso zaila izaten da hemen trafikoa normaltasunez ibiltzea. Desplazamenduak mugatzen ditu plano honek. Baina normalean, planoak konplexuak izaten dira. Mendetan zehar, hiriek asko garatu dira eta garapen honen ondorioz plano konplexua izaten dute. Gune historikoetan, irregularrak izaten dira. Hemengo Bilboko kasuan adibidez. Edo lineala, itsasadarraren ondoan. Eta gero zabalgunetan, beste forma bat izaten dute. Erregularra, ortogonala eta bar. Hurrengo elementua, hiribilbea da. Hirien antolaketa da. Irekia izan daiteke.
Eraikinen artean espazio aske zabalak badaude, hemen ikusten dugunez. Begiratu hemen, etorbide oso zabalak egoten direla eraikinen artean edo espazio berdeak. Baina, bilbe itxiak egoten dira bebai, eraikinak elkarren ondoan, modu trinkoan daudenean, edo patio baten inguruan etxe uharteak eratuz batzutan. Beste adibide bat hemen oso argi ikusten da, Sevillako Alde Zaharrean. Hiri eraikuntza edo eraikuntza motak, eraikin motak, kolektiboak izan daitezke, bai, garaiak gehienetan, bai, blokeak eta dorreak, etxebizitzakoak, edo individualak, bai, etxebizitza berezietan edo elkarria txikietan bizi denean jendea. Lurzoruaren erabilera ez da beti bera izaten hirietan, funtzioaren arabera izaten da eremu bakoitzean. Industriala izan daiteke, merkataritzarako eremuak egoten dira bebai, edota aisialdirako ekipamenduak izaten dituztenak edo kirola egitekoak, kulturguneak ere egoten dira, osasun arloko ekipamenduak eta finantzakoak baita ere.